Hemen aginan, hasi genuen, 1975 urrian. San Prasko jaia pasa ondoren, klaro. Garai hartan Usurbilen ez zeuden, ez lekurik, olako eskola bat montatzeko. Orduan udaletxea hasi zuen, pentsatzen nun jarri, eta nola, hemen aginan, lokala batzuk bat zeuden utzik, eleizakoa ziren. Orduan, eleizakin hitz egin, eta baimena eman zuten eskola hemen, edo klasiak hemen emateko. Lehenbiziko urtean, bi talde zeuden, talde bat administraritza eta beste bat mekanika. Eta honea etorri ginen, 5 irakasle eta sekretaria bat. Hemen eskola hontan hasi zanean, lehenengo urteko ikasliak izan ginen, eta gero irakasle, eta urte asko egon gea eskolan. Baita ere ikasle bezala hasi nintzen, pili bezala, eta gero irakasle bihurtu nintzen. Eta oso pozik, nire bizitzaia eskola hontan izan du da. Gure eskola izan da. Gure eskola, bai. Eta gaina hemen hasi ginen, leku hontan, aurreneko klaseak, logela hontan, etzeon beste... Etzeon olako txukuna orduan, Ez, noski. Orduan zeuden persiena zar batzuk guatzen aizola erdi erorita danak, taberna zan baita ere orduan, bionbo bat jarri zan hor, barra tapatzeko, eta hementxe, gu hemen iserita, eta irakaslia hemen eotezan, oain telebista honlekun hor arbela, eta hauxe izan zen gure hemengo hasiera. Bai. Yo empecé en el 1980, y fue casualidad después de la oposición, además. O sea, que es el único centro en el que he estado a lo largo de todo mi recorrido, como profesor, director, en fin, diferentes cargos durante 36 años, y luego pues continúo ligado a la escuela de una forma o de otra, pero empecé en los 80. Me encontré con una escuela pequeña, recién nacida, casi como quien dice, y era una escuela que realmente carecía de bastantes cosas, pero que realmente en aquellos años es importante cómo fue capaz de crecer, de salir adelante, y yo creo que por varias cosas, sobre todo por el personal, lógicamente, por el profesorado que había en ese momento en la escuela, un profesorado que sentía la escuela, que no solamente daba clases, sino que realmente era capaz de llevar con la carretilla, porque tirábamos tabiques para acondicionar las aulas a la forma en la que nosotros queríamos dar las clases, un profesorado que tenía la posibilidad de dar clases de teoría el profesor de prácticas o de prácticas el profesor de teoría, que teníamos acuerdos para que cobráramos todos lo mismo, un profesorado que realmente estaba muy implicado en el nacimiento y en el crecimiento de esta escuela. Pero no solamente era el profesorado, es que el personal no docente también, teníamos unos conserjes que además de estar vigilando la escuela plantaban árboles. Es curiosa, la situación actual del entorno de la escuela nace desde entonces por el cuidado de los conserjes en ese alrededor, en ese medio ambiente, en ese entorno de la escuela. O el personal de limpieza, que no solamente se dedicaba a la limpieza, sino que además atendía a un bar para que pudiéramos tener un pequeño ama y quetaco todos los días. O el personal de oficina, que realmente se involucraba para poder llevar los cálculos necesarios para que todos los profesorado cobráramos igual, en fin. Yo creo que era una situación casi idílica en el sentido de que la gente se involucraba en el funcionamiento, en el buen funcionamiento desde la escuela. Porque yo creo que ha sido una de las cosas que ha mantenido, bueno, que tuvo y mantiene la escuela de Usurbil, de acoger a la gente y darles un buen recibimiento, y durante el tiempo que están en la escuela
tratarles. Y cuando digo tratarles, significa tener no grandes detalles con ellos, pero sí pequeños detalles que hacen que el profesor se sienta a gusto. Gero izan duzan oso familiarra baita ere. Irakaslegoa, gurekin harreman handia zeukaten baita ere, osea, oso hori, txikia ginen, gaztetxoak eta baita ere beraiekin ezagutze genituen. Iruditzen zait oso giro ona dela eskola hontan. Eta maixukiko ere hurbiltasuna garai batian, maixuk izate zian, maixuk goien zeuden, ikasleak hemen behian, errespetua eta zean, nik uste gaur egun giro hori asko hobea dela. Ikusi besteik ez dago, azkenengo Don Bosko egunien adibidez, hemen antolatu zian ekintza desberdinak. Taldo tailerren jende pila batek hartutzen parte. Tortilla lehiaketan berdin, sudokuak antolatu zian, xakia, ikusin behartzen zer respeto zegoen gela hartan, porque inork etzun txintik ateatzen. Karo, kanpotik oso erresa ikusten da, maixu lana, zu kanpon baten bati esatu jozu maixu zeara, eta maixu, eske, egun guztia oporretan. Etorri joanea, eta hasi, hauekin, hauin behar da eta bestiin behar da. Bi zuzendari ezberdinekin lan egin dut. Ia nik eskolan sartu nintzenen, hau martxan zeon, oso ikastetxe potentea zen, bai kanpotik zeukan fama eta bai barruan ikusten nuna, hemen zeona lanerako zeon. Gaur egun, garai hartan zeuden irakasle gehienak, ez daude. Juntie desagertzen. Jubilatu, batzuk ez daude. Eta nik uste bai gelditu dela, garai hartatik, lan egiteko modu bat. Egia da leheno zain dute zela bertako langilea, asko zaintzezan. Klaustroa, uste eta hasiera haietan 5 lagunekin hasi zien, pentsa ze pina zen. Ni sartu nintzenean, 50 inguruko klaustroa zen, gaur egun kasi 100 iristen geha. Orduan, garaiak aldatu dira, baina nik uste jarraitzen dugula lehenoko filosofia horrekin, bertakoak zaindu nahi hortan. Egia da, beste garai batzu diela, eta ezin die gauzak leheno bezala egin, baina nik uste geratu zaigula beraien ikasketa horiek, urrengoko edo zabaltzeko. En fregados, la escuela ha estado metida en todos. En todos. En el único que no hemos estado es porque no estuvimos matando a Jesucristo, pero los demás yo creo que hemos estado en todo. Cualquiera que tenía algo que allí estábamos. Nosotros no llevábamos máquina fotográfica, pero llevábamos la maquinita aquí. Preguntábamos, indagábamos, y si eso se podía hacer en nuestra escuela, nosotros lo hacíamos. 50 urte hauetan aldaketa esan dizuet, 10 urtea utzita nago eta gauza asko nahastuta dauzkat, baina beti esango nuke zuzendaritza aldetik izan dela jarrera bat aurreatzeko, ez gelditzeko guk askotan aurten zein behar da, datorren urtean hau montatu behar da, geldi ezin hori nabarmenduko nuke, eta egon digan zuzendaritza talde, Iñaki, Bujanda, Iñaki Mujika, Patxiba Berizo, eta hasieran Mari Carmen Marin, beti berritzeko eta hasteko eta grina hori izan da beti lidergotza nik uste ondo mantendu dela goitik. Eta harrek ekartzen zuen gure gana, atzetik jarraipena egitea. Eta beti proiektu berriekin. Osea, beti zerbait berritan sartuta. Osea, delegaritzan nunbait erabakitze zuten edo hezkuntzan edo zerbait egin behar da olakoa edo. Eta Usurbilko eskola betian, puntan. Euskeraz ematen hasi behar
genuela. Eta, claro, Euskaldunak ginenak eta bar, prestatu behar genuen. Harrek beste, suposatu zigun, beste koska bat. Dana euskaraz prestatu behar. Eta ez zegoen ezer. Ezer ez zegoen, teknika aldetik eta gutxiago, baina, hortxe, mundu hortan sartu, eta, aldaketak, etengabeko aldaketa esango nuke. Bada urte batzuk, eskolan inguruan lanean egunero etortzen naizena, eta egia esan, hasierako Usurbilgo lanbide eskolatikan, gaur egungo Zubietako lanbide eskolara, evidentemente aldaketak daude, ez? Gauza batzutan nik esango nuke oraindikan ere oinarriak mantentzen diala. Nik uste Usurbilek eta Zubietak izan du beti jende oso ona. Sistema publikoan galdeen aldetikan askotan, kanpotik etortzea, zerrendatik eta bar, baina Usurbilek eduki duna da jende asko oso inplikatuta, eta horiek izan dira ikastetxeak bultzatzeko motorrak, ezinbestekoa diana ikastetxeetan jende horrek besteak animatzeko, besteak tiratzeko, proiektutan sartzeko, sartuko deu, ikusiko deu ze pasatzen da, eta jende asko ikusi dut jubilatzen, zorionez, eta jende berri asko ere ikusi dut ikastetxea egokitzen, ez? Baina esango nuke, izan daitekela eskolako indar edo baliotako bat, ez? Sartzen den jendea nola eskolan bertan murgiltzen den. Eta orduan horrek egiten duna da eskolari emateio nortasun propio bat, ez? Eta horiek denen artean, lehenoko entzun da berria aplikatzen, bidea egiten da eta aurrera goaz, ez? Y Mari Carmen Marín, que era la directora de nuestro centro, decía, si estos van a Madrid, yo también, porque si ellos consiguen, yo conseguiré algo. Y así, un día que estaban en una reunión, los dos directores, pues Mari Carmen estaba dando vueltas por allí y en unos pabellones terribles, y había un conserje, Mari Carmen le pregunta, oiga, ¿y con todo este material que hay por aquí? Pues esto se puede pedir. ¿Y cómo se pide? Pues muy fácil. Tenga usted unas hojas y usted pida. Mari Carmen, yo creo que se le gastó el bolígrafo. Empezó a poner cruces y a los días nos vinieron 3 camiones del Ministerio de Madrid cargaditos. Nos trajeron más tornos, nos trajeron más máquinas de escribir, trajeron las máquinas de escribir eléctricas, nos trajeron algún ordenador y para electricidad y para mecánica nos trajeron varias máquinas nuevas. Que la gente se involucraba en el funcionamiento, en el buen funcionamiento desde la escuela. Sí que es cierto que teníamos carencias, lógicamente era una escuela que había nacido recientemente, que le faltaba material, y en ese sentido fue importantísimo nuestra relación a la empresa. En unos primeros momentos esa relación con la empresa constituía en pedirles material, porque no teníamos los talleres con un equipamiento suficiente para que los alumnos realizaran las prácticas. Entonces, el acercarnos a la empresa, siempre recuerdo que venían algunos camiones con material de Michelin, material que quitaban de la empresa, pero que a nosotros todavía nos servía para que los alumnos pudieran hacer prácticas con determinados motores y demás. Bueno, gu hasi ginean eskola oso arrunta zen, makinak gutxi zeuden, eta batez ere eskuzkoak. Mugimendu guztik eskuz egin behar izaten ziren, kalkuluak, neurketak, eta ordenagailuk ez zegoen. Zer esango dizut, orduan gaina gauzatxo bat buztuak erabiltzen hasi ginen, baina gero itxuraz aldatzeko batak eragoin batak hartzia eta itxura pixkat egokiagoa izatea. Bueno, gero aurrerapen bat izan du genuen, Eusko Jaurlaritzatik eta batez ere Alekop enpresak ekarri zigun
makina didaktiko batzuk, zenbakizko makina batzuk. Hauek ja berreo badia, baina haiek ja hasierako hasian, boligrafo batekin eta hola aitze ginen, eta hasierako aginduak, hasierako programazioa han ikasi genuen. Agindu bat jartzen genion eta makina mutu egiten zen. Hori izan duzan gauza zoragarria. Eta oi, nola posible. Eta, bueno, hor bide hortan jarraitu genuen, esaten dut arrorapen oso handia zen, eta guk programak ikasi genuen, eta orduan inguruko tailerrak momentu horretan ez zeuden teknologia honetan prestatuta. Gu izan ginean, beraientzako, enpresa askorentzako, soporte oso ona. 80. hamarkadan hasi ginen, Josemarik esan duen bezala, CNC makinekin, teknologia berria zenez, hor hasi ziren ikastaroak enpresentzako. Enpresa handia bazuten CNC makinak, baina orokorreko tailerrek ez zuten halako makinarik. Orduan, beharrezkoa zen, bai enpresak, baita ikasleak, langileak ere, formazioa ematea, han hasi ginen, eta, 2006an sartu nintzen responsable de formación para el empleo, eta hor 7 urte izan nintzen, eta garai hartan, mugimendu handia zenez, sartu genuen Lainoan espazio bat gure programak edo hor sartzeko eta leku edo zen lekutatikan lan egiteko gure informazioarekin. Eta bat-batean torri zaigun eskaintza berezi bat. Errusiara joan nahi genuen. Eta bilok elkarrekin, alekopen bitartez, juteko aukera izan du genuen, Canvas enpresara. Proiektu bat garatu genuen, proiektu hori Katia programa zen, 3Dko diseinuak, piezak lortzeko zen, programa oso berezia zen, eta momentu horretan, 2 irakasle, bat italiarra eta beste hemengoa, Mari Etxeberria, haiek formakuntza bat eman zuten. Queríamos es decirle a la empresa que no queríamos ya ese material que nos estaban dando, que quitaban ellos, sino que queríamos el material que iban a meter nuevo. Y realmente ese material lo queríamos además con el apoyo de ellos porque les queríamos hacer ver que estábamos formando a los que iban a ser después sus trabajadores y por lo tanto que ellos colaboraran en la adquisición de ese material podía ser importante para ellos a futuro. Pero también no quiero olvidarme de la implicación de la administración, desde por ejemplo la Diputación. La Diputación Provincial, me acuerdo que en aquellos momentos era diputado general Imanol Murua y tenía una frase que nos quedó grabada durante mucho tiempo. Él prefería invertir 1.000 millones de pesetas en formación que en 1 kilómetro de carretera. Y aquello realmente tuvo una influencia decisiva en muchos de los centros educativos de formación profesional de Guipúzcoa y concretamente en el nuestro. Horre, hasi ginen, 3 ikastetxe, o 4 ikastetxe hasi ginen, kalidadeko 4 ikastetxe, eta egin genuen sare bat bezala, eta, Bergarakua, Tolosakua, gu, eta Martutenegua hasi ginen, eta, horre landu genituen gauza interesgarri batzuk, hor hasi ginen ikastaroak ematen, eta gero aukera genuen nolabait eskolatigan ez zauden enpresetara juteko asmoik, ez zuten egiten orduan. Eta, ni arrasaten ibilitako nintzen, eta enpresan egiten genuen ikasi eta lana egin, eta nik proposatu nun, hemengo gaztiak ere, pixkanaka enpresetan sartzen genituen. Duela 50 urte,
enpresa praktikak oso bestelakoak ziren, borondatezko gauza bat zen. Baina, bertako irakasleek jabetu ziren zen garrantzia zuen enpresa eta eskolaren arteko harremana. Orduan, garai horretan hasi ziren gure enpresa sarea ehundutzen. Orduan, hor lehenengo pausoak eman ziren. 2010 urtean edo, eskola gutxi batzuk martxan jartzen dugu egun dual intentsiboko eredua. Eusko Jaurlaritzatik deitzen digute eta eskola gutxi batzuk gara Euskadin, enpresetara joten gianak eta enpresari eredu berri bat edo azaltzen dieguna. Bertan ikasten ditugun ikasleak kontratuaren bidez ikasi eta lan moduko prozesu bat aurrea ateatzeko. Hori izango zen, egun dual intentsibo bezala ezagutzen den oinarria. Pero se trataba de enseñar, de hacer ver al alumno cuál es el papel del empresario, cuál es el papel de la persona que tiene una idea innovadora en cuanto a crear un negocio e intentar darle el apoyo necesario para que pueda plantearse de una forma más seria la creación de esa empresa. Luego, a veces puede salir y a veces no, pero por lo menos que tengan clara cuál es la situación y cuál es la línea para la creación de esa empresa. Durante los años en los que estuve de dirección se creaban casi todos los años alguna empresa del sector servicios, del sector de energías renovables, etcétera, y creo que tuvo una acogida muy importante. Ni Felix Urain naiz, Orion jaiotakoa, linea 3000ko gerentea naiz. Ikastaroa Usurbilen elektrizidadeko goi mailako zikloa inun. Eta, ikasketa burutu eta gero, hasi nintzen lanian, 2-3 enpresatan, gehienak telekomunikazioko arloan zentratuta zeuden, eta pilo bat gustatu zitzaidan, eta, hortikan hasi nintzen pixkat pentsatzen enpresa bat sortziarena, eta, urte batzuk nituen gauza desberdinak probatzen, eta gero lankide batekin, bururatu zitzaidan, ja pausua egingo dugu eta enpresa sortuko dugu. Gaur egun harremana dakau eskolakin, elektrizidadeko lanak eta egite ditugu, telekomunikaziokoak ere bai, eta harreman estu hortan, urtetik urtea, ikasleak ekartzen ditugu praktiketarako, bere garaian ibilin izan bezala, eta hoxe da pixkat gure ibilbidea egin deguna. Los aspectos importantes a señalar es la creación de la Fundación Subigune. La Fundación Subigune es una fundación de empresas de apoyo a la escuela que permite que ésta pueda llevar adelante todas estas cuestiones que hemos marcado durante mi intervención. El tema de la formación continua, el tema de los proyectos. Claro, estos temas exigen la participación de personas. Si lo hacen los profesores, estos fundamentalmente están dando clase. Entonces se necesita otro personal, pero como somos un centro público, no podemos contratar directamente personal. El hecho de contar con la Fundación Subigune nos permite llevar adelante toda esta serie de tareas contando con un personal que puede ser contratado por esta fundación. Subigune es la fundación de apoyo a la escuela y el nombre Subigune ya es una declaración de intenciones de lo que es lo que hacemos en la fundación, porque es una fundación que se creó con el objetivo de crear puentes entre las empresas, los centros tecnológicos y la formación profesional, y concretamente o específicamente con la escuela profesional de Usurbilgo Lanbide Eskola. Fundazioa eta Usurbilgo Lanbide Eskolako relazioa edo harremana beti izan da naturala eta estua.
gehien bat eskola beti izan ikuspegi iriki bat, berritzailea, praktikoa, eta horrek askotan ahalbideratu du baita ere, zurek egutzen zituen proiektuak batera elkarlanean jardutea. Empieza una etapa de internacionalización, se empiezan a hacer las primeras prácticas en el extranjero, empezamos a trabajar proyectos internacionales, es decir, entramos en una etapa de expansión bastante importante que llega prácticamente hasta nuestros días. Ni hasi nintzenean, duela 10 urte, proiektuak egiten zirenak ziren gehien bat ikasleen praktikaldiak, goi mailako ikasleekin, 3 hilabeteko praktikak enpresan egiteko kanpoko herrialdeetan. Gaur egun egiten ditugun proiektuak edatu dira, truke gehiago egiten ditugu, trukeak ez ziren egiten gara hartan, eta orain egiten ditugu irakasleen mugikortasunak ere hasi ziren indartzen guen dela 10 urte, 9 urte, eta gero eta mugikortasun gehiago egiten ditugu irakasleekin, bai eskolatara, enpresetara, beraien dauzkaten beharrak lantzera, eta egiten ditugu baita ere innovazio proiektuak. Nik uste horrelako proiektuetan parte hartzeak ematen dizkiela hainbat onura ikasleei adibidez, beraien garapen pertsonalerako, autonomia, lantzeko, hizkuntzak, komunikazioa, esan dezagun pertsona bezala garatzeko dela erreminta oso importante bat. Eta ez bakarrik beraientzat, familiak, eskolai da gauz bat, arlo guztietan edatzen dena. Irakasleei, adibidez, ematen dien onura da, beraien karrera profesionala edo beraien nolabait ere hobetzeko edo beraiei alizienteak ematen dizkie lantzeak beste herrialdeetan eta ikustea ez egiten den kanpoan. En el 2016 tomo la decisión de jubilarme y lo hago con pena porque yo estaba trabajando muy a gusto en la escuela, pero me doy cuenta de que puedo hacer otras cosas por una parte y que para seguir en la escuela cada vez había que viajar más, había que dominar más idiomas, había que tener una mayor formación en temas informáticos y que había gente más preparada que yo. Y eso es lo que me hace decir, aquí casi igual estoy estorbando. Puedo aportar todavía desde fuera, pero creo que hay personas que están preparadas mucho mejor como para que puedan llevar adelante esta labor. Entonces hay que dar un paso al lado y es lo que hice en octubre del 2016, sabiendo además que la escuela quedaba en muy buenas manos. Egia esan hemen 1982an edo hasi nintzen irakasle moduan. Hemen hasita nik argi naukan ikastetxe honetako irakasle izango nitzela, eta 2016 urtean Patxi Bakerizo jubilatu zenean, orduan eskaini zidaten edo zuzendari izatea. Eta 2016 urtetikan 2025 urtetara zuzendari izan dunez. Egia esan, urte horietan egondu dira urte zailak, hasita segituan, bai genituen arazoak edo batipat komunikazio arazoak, hor garai haietan etzan fibra optika ikastetxera iristen, eta hor genituen arazo ugari. Hoiek ere soluzionatzen edo konpontzen joan ginen. Josemari, zuk utzi zendula utzi eskeoztik, ni berriz bueltatu nintzen etxea, niretzako etxea da, Zubieta, eta etxea bueltatu hortan teknologia berri bat geneukan implantatzeko hemen Gipuzkoan, eta Isidroi, aipatu nion, zeba jake hemendik atean naizen, hemen naizen guztia hemen ikasieten, zeba ez dugu hartzen martxen sare bat, berria jarri, zuntzakin, nobedadea izango da, eredu izango da, beti esatezue gauza berrik eta zea egitekotan, eta Isidro, pentsatu gabe esan zian, venga, aurrea. 2020an deno dakizuten bezala pandemia iritsi zen, pandemia garaian ere egokitu beharra izan genuen, ordungo egoeretara, eta baita ere irakasleek ere ikastetxetikan lan egitera edo ohitu beharra izan duzuten. Garai horretan izan duzen baita ere digitalizazioaren buna,
Ordutikan ikastetxean ere digitalizazioarekin edo lanean haitu beharra izan dugu. Bai gure tailerrak eta baita ere gure instalazioen digitalizazioak eta datuen bilketak, baita ere ikastetxeko kudeak eta ere guztia digitalizazioa, eta pixka bat hori izan du da gure ibilbidea. Eta ibilbide horretan ere, azkeneko urte hauetan ere, jasangarritasuna ere garrantzitsua izan du da. Bai kontsumoen murrizketak eta baita ere generazio fotovoltaikoan ere landuta. Eta ikasturte guzti horietan ere, oinarri izan du da metodologien aldaketa. Badakizuten bezala gizartea aldatzen ari da eta baita ere ikaskuntza ereduak ere aldatzen joan behar dira. Etasi ereduaren txertaketa izan du da ikastetxean eta horrekin batera ere ikastetxearen instalazioak eta baita ere gelen moldaketak. Eta azken finean, horiek izan du dira azkeneko urtetan edo ikastetxearen aldaketak. Aldaketa asko ondie ikastetxean, baina nik uste azken hamarkadan edo aldaketa sakonena izan da ikasketa ereduaren aldaketa hau. Aldaketa sakona da, bai planteamenduan, ikaslea jartzen da bere ikasketen zentroan edo protagonista bezala, eta orduan inguruko guztia moldatu behar izan dugu hortara. Nik uste hori dela aldaketa zitzite duenen, aldaketa haundienetako bat. Lehen egiten zana, klase magistral horiek, zirela ere, momentuetan gizartean zeuden beharrak asetzeko. Orduan, gizartea ere zan estatikoa bezala edo ez zeudena hainbeste aldaketa. Oain berriz, gaude mundu batean aldaketa kristona dira, informatikarekin pila bat korritu dugu edo gauza asko lortu dira, ez? Orduan, karo, lehenoko ezagutza asko gelditu dira zarkituta. Orduan honek ere pixka bat laguntzen du ikaslea prestatzen mundu aldakor horretarako. Ziklo berrik desente etorria, ni hone etorri mitzanean, 4 ziklo zeuden esate bateako, administratibo, mekanika, elektrizitatea eta osberoa. Eta geroztikan energi berriztagarrik, efizientzia, ostalaritza, elektromekanika, ziklo berri desente. Eta horrek ekartzen du, ikasle kopuru gehiago, eta saltxa ekartzen du. Bikaintasun sarea hasi zen 2022 urtean, Espainiako Lanbide Heziketako Ministeritzak ateatzen du deialdi bat, pixka bat Lanbide Heziketako bikaintasun sare bat sortzeko estatu mailan. Eta sare horren barrun sektore ezberdinak egoteko aukera dago, eta komunitate autonoma bakoitzak aurkeztu daiteke 3 sektoretara edo horrela. Orduan gure kasuan, Eusko Jaurlaritzatikan aurkezten gera 3 sektoretara, dala energia berriztagarriak, gero bestea automatizazioa eta fabrikazioa aurreratua aurkezten gera. Orduan gu sare horretan energia berriztagarritako sarean sartzen gera eta gaude beste 4 ikastetxeekin. 2020-2021 hasten gera energia berriztagarritako zikloarekin eta guretzako garrantzitsua izan zen sare horretan sartzea, alde batetik ematen zigun aukera ikusteko beste ikastetxetan zer egiten zen, baliabide ekonomiko oso importanteak lortzeko aukera ematen zigun eta formakuntza jasotzeko ere bai. Orduan, erabaki genuen sare horretan sartzea, ikasgelatik ateratzea eta instalazio realetan nahitzea garrantzitsua izan da beti, ez? Eta zirekin eta beti saiatzen gara erronka ahalik eta realenak egitea, eta gure kasuan hori instalazio realetara ekartzea izan da salto garrantzitsua. 3 urte hauetan baliabide ekonomiko handiek izan ditugu, proiektu ezberdinek garatzeko, eta proiektu horiek 2 bloketan edo kokako ditugun bereziki, alde batetik zikluei dagozkionak, eta hor esan laikeu, 5 urte baldin badabil energi berriztagarrien ziklo hau, baliabide falta handiak enula, instalazioei begira,
instalazio garestiek edo balio ekonomiko handikuek bertzielako, bere ezaugarriatik, eolika aerosorgailun simulazio diela, edo fotovoltaika, biltegiratze sistemak, energia elektrikunak eta bar, eta orduan, eukideu alde batetik zikluei behirako baliabideek lortzeko aukeria, eta gero bestaldetik ikastetxiek baita ere, bai proiektu bat egon gehala transizio bat iti nahi dalako. Zubietan gaude duela 3 urte jarri genuelako zikloa, ez zegoen eskaintza publikorik Gipuzkoa osoan, eta Zubieta eskolak bere garaian, Usurbilgo lanbide eskola ni etorri nintzanean, esan zuen zikloa behartzela, eta horren harira zikloa martxan jartzen hasi ginen. Batez ere, behar berezi bat zegoen ostalaritza sektorean, lana geroz eta gehiago dagoelako ostalaritza munduan, baina geroz eta profesional gutxiago daude gaur egun, eta pixka bat horren harira hasi ginen lehenengo hazia jartzen. Bazeuen leheno, eta oraindik ere bai, mantenuko goi mailako zikloa, gure zikloan oso antzeko edana, eta mantenun instalazioak diseinatzen eta montatzen irakasten diete ikasleei. Eta gure zikloan, instalazioei bai ematen diola garrantzia, baino lehenago eta iruditzaigu garrantzitsu edala eraikineko inguratzaileen azterketa bat iti egoki iruditzen zaigu. Horrek azkenien nekartzeiguna da energia gutxiago gastatzea eta ahorro xoxak aurreztea. Hala nola, esan detan bezala, gure ziklo hau mantenuko behar hauei erantzuteko sortu zen, eta eraikinen inguratzaileez gain eta instalazioak diseinatu eta montatzeaz gain, badauke hirugarrengo ardatz bat. Dala, instalazio hauek behar dituen energia, behar deben energia, eraikinien bertan instalatziena. Hala nola, gure ikasliek gai die plaka fotovoltaikoak edo biomasa galdarak diseinatu eta instalatzeko besteak beste. Bai, hemen Zubietan ematen ari gea informatika eta teknologia familiako garapeneko bi ziklo. Bata plataforma anitzetako gailuen garapena eta bestia da web garapeneko zikloa. Goi mailakoak bisak, oinarri komuna dake, lehenengo maila komuna dake eta bigarren mailan desberdintzen da. Bata zein bestietan, informatikari mundu zabaletikan programatzaileak formatzen dauz, garatzailea formatzen dauz, hori da, edoze gailutan, gaur egunean dakaun edoze katxarrotan, klik etxen daunean, WhatsApparekin ikutzen daunean, hor gertatzen dian gauzak, bat-emateken behar ditu, eta guk lan horrek etxen erakusten dugu. Plataforma anitzetakoan pixka gehiago zentratzen da, mai gaineko eta mundu enpresarialeko garapenian, eta web garapenekoa, izenak esaten doanez, bezero zerbitzari arkitektura, interneteko arkitektura, eta holako munduan. Naiz eta oinarria oso komune esan, eta gaur egun teknika berdina dira, tresnak kaldatzen dira pixkat. Orduan, bastante zeharkako gaitasunak lortzen dauz. Inguruko enpresetan ikusi genuelako beharra bat zeola, olako teknikari mantentzen lanetako teknikarien beharra bat zeola. Bertan, ikusten ditugu sistema automatizatu auxiliar guztien gaitasun teknikoak, ez da nola esan, lantzen ditugu, izan ere, makinak erabiltzen dituzten sistema guztiak, pneumatika, elektrizidadea, hidraulika, automatak, PLC-ak eta bar,
horren lanketa egiten da, eta baita ere arlo mekanikoan bai, fabrikazio teknikak, bai torno fresagailuan lan egiten, ere ikasten da, pieza txikiak egin beharra izaten dialako askotan mantentzean, eta gero muntai desmuntaiak, bai sistema elektriko pneumatiko hidraulikoena, linea automatizatuna, eta makinen muntai eta desmuntaian. Zubieta Lanbide Eskolan balioak taldea sortzea pentsatu zen, beti izan ditugulako gure ADN-ean edo balioiek txertatuta, baina nahi genuen pixkat fokoa hor jarri. Ondo azpimarratu ziren gure balioak, nola landuko genituen eskolan, eta holako koordinazio da harmonia bat eman lanketa guzti horri. Azkenan hori, esan dudan bezala, talde anitz batek osatzen du balioak lan taldea, alorrezbuneko irakasleek parte hartzen dugu, bai zuzendaritzak, eta baita ere langileen ordezkari batzuek. Hasiera batean pixkat izan zen lanketa hori, ez? Balioak anitzak dira, asko daude, beren artean harremantzen dira, baina genuen pixka finkatu zen izango zen gure esentzia. Bai, azkenean guk ikasleek, irakasleak eta langileok badugu eragina hezitzaile bezala hemen eskolan bertan, baina baita ere gizartean etorkizuneko langile horiek formatzeko orduan. Orduan hor ibilbide bat diseinatzea pentsatu genuen. Lehendabizi garrantzitsua da balioak lantzeko orduan zuzeu ere hazi egitea. Eta hazkuntza horretan balio batzuk definitu genuen. Ardura, autozaintza eta bar. Gero, bigarren atal batean, bestearekiko errespetu horretan oinarritu nahi izan genuen. Eta hor, beste hori aintzakotat hartzea, gertutasunetik lehendabizi. Eta hor, baita ere empatia, eta beste hainbat balio definitu genituen. Azkenik, gizarte eragile bezala hartzen dugun konpromiso bezala ere konpromiso hartzea garrantzitsua dela iruditzen zitzaigun. Eta hor jasangarritasuna eta lanea egiteko modu berezi batzuk definitu genituen. Eta azkenean, balio hori esker, ibilbidea diseinatu dugu non bai ikasle eta langileek lan egiteko modu bat ulertzen dugun, beti ere gure izaera publikoa, gure izaera euskalduna, ahaztu gaina konpromiso aktibo bat hartuta eta balioiek beti erdigunean jarririk. Horren harira, ekintza ezberdinak burutzen dira ikastetxean urtean zehar, egun esanguratsuetan, martxoak zortzitzen daitekena, edo aniztasun kulturalaren egunean urrian, jasangarritasunaren egunare landu egiten dugu, baina baita ere ikasleetan txertatu nahi izan ditugu balio hauek. Eta horretarako, gure balioekin bat egiten duten Balioaula.0 italenteko proiektuarekin ikasgelan ere txertatu ditugu gure ikaslei ere modu aktibo eta esanguratsu batuan balioiek txertatu ahal izateko. Zein da diferentzia irakasle izan edo zuzendari izatea? Azken finean, helburu berdina da. Azken finean dauzkagu guk ikasleak eta ikasleak ahalik eta hobeto prestatzea eta ahalik eta egokien ikastetxean egotea da. Helburu bai irakasle zeranean eta zuzendari zarenean. Aldiz, irakasle zeranean, aktibo zera ikaslearekin lanean, zuzendari zarenean, azken finean egin behar dena da, beharrezko gauza guzti horiek nola ipini ikaslearekin hobeto egon ahal izateko. Erdi maila bukatzerakoan berriztagarriko goi mail bat hasi nintzen, zeba ikastola honetan oso gustora ibili nintzen, eta energia berriztagarriak etorkizuna dutela iruditzen zait, eta ere elektrizitatearekin segitzeko. Erdi mailan adibidez emakume bakarra nintzen, eta orain ere goi mailan emakume bakarra. Baina gustora sentitu naiz eta animatzen ditut neska gehiago olako ziklotan sartzea, zeba garrantzitsua da, igual beste ikuspuntu batzuk ditugulako eta lan egiteko moduak ere desberdinak izan daitezkela. We've been walking through the forest with blood on our hands, we got lost in such a foreign... Lanbide heziketa honetan hasi nintzen fabrikazio mekanikoko goi maila bat ikasten. Hor bertan
makina berrik ezagutuz eta hori asko ikasi nun, Fagorreko enpresa baten egon nintzen ikasten, geolanen, eta gero horren ondoren ez nun laneako aukera asko izan, da erabaki nun nire abanikoa zabaltzea, lan munduan beste gauza batzuk buruz lan egiteko, eta orduan robotikako goi mailan sartu nintzen, eta robotikan baina izan ikusten da makina berrin programazioa eta hori, eta men guztua praktiketan hasteko asmoak. Egia da lanbide heziketa honetan gauzak oso praktikoak diala, eta nahiz eta hasieran teoria ematen hasi geho hori dena praktikan jartzeala, eta horrek asko ikastea ekartzeu. Ze orain arte ni batxilergoan ohituta mailan eseri eta idatzi eta ikasteetik egotea, ikasitako praktika jartzea eta eskolan mundun burut egitea asko ikastea ekartzeigu, eta nahi horrek eman dit positibotasun hori. Lanbide heziketa egia da oso aukera ona dela, beak emateizkizu ja laneako aukerak, praktikak aurkitzeizkizu, dualeko aukera dakazu, kanpoa bideatzeko aukera badao, Erasmusekoa, lan mundu berri ezagutu zamendik kanpo ere. Zuetako herri batzarretikan, zoriondu nahi dugu gare baten Usurbilko lanbide eskola izan zana, orain Zuetako izena, orain gare baratago eramatea, lanbide heziketa munduan, beti erreferentzia izan da, eta Zuetako herri batzarretikan zoriondu, eta jarrai dezatela gazteen heziketan, lanbide heziketan, beste 50 urtetan. Eta etorkizuna dagoena da, eta gure identitatea izango dena, da ikastetxe adimentsu bat, ikastetxe osasuntsu bat, ikastetxe jasangarri eta ikastetxe internazional bat. Eta hori da gure etorkizuna. Aintzindaria. Berrikuntza. Ilusioa. Implikazioa. Komunitatea. Osasuntsua. Nazioartekoa. Esperientzia. Eraginkortasuna. Ibilbidea. Laneratzea. Jasangarria. Ekintzaileta. Gertutasuna. Garapena. Konpromezua. Lankidetza. Elkartasuna. Ausardia. Etorkizuna. Identitatea.